Gaur martxoa 8 emakume langilearen eguna da eta emakumeak kalera atera dira euren eskubideen alde borrokatzeko. Emun telebistan hauen falta nabaritu dugu eta egun bereziki zaila izan da. Enpresagintzan 3 fakultate daukaguz, bata Oñati, beste daukagu Bidasoan, Irunen eta beste Bilbon. Orduan ekintza desberdinek antolatu gendu zen 3 fakultatietan. Oñatiko kasuen, 11:30 ordu bat erdizetara lan guztiok egin gendu zen. 11:00 emakume guztiok elkartu ginen hemen, harreran, brazalete morea jarri gendu zen, eta irudikatu egin gendun martxa batez, fakultatien zehar, klasien esan emakume ikasliek, eta bulegoetan gelditu altzen emakumeak guana elkartzera animatuz, ez? Orduan bildu ginen emakume langile eta ikasle guztiek, kanta bat abestu gendun, eta gure lanakin irudikatzen zen objektu bat, lurrien jarri gendun, ez, irudikatzeko zelan planto egiten gendun. Ni 8:00 arte etorri nintzen lanera, eta gero paroa egin genuen. Hala eta ikuste dut abilgarriago egun osoko greba egitea, baina gero kontzentraziora joan ginen arrasatera, hor egon ginen emakume asko adin desberdintakoak eta oso polita izan zen. Eta gero arratsaldean emakume guztiok erabaki genuen klasera etortzea, ez da lehenengo 2 ordutan eta ez da paroa zegoen 2 ordutan. Eta gero joan nintzen Gasteizko manifestazioa. Nik uste gaurko eguna nahiko garrantzitsua dela, azaroak 25arekin batera, ze emakumearen posizioa gizarte honetan, azkenen emakume guztiak gehienak atea itegeak kalea, erakustea eta borrokatzea, eta nik uste oso garrantzitsua dela azkenen borroka hoi, egunero inarren gaur eakutsi itea gehien bat jendeak kontuatu itea. Nik uste egunero egiten den borroka baten isla dela egun hau. Nik uste dut orokorrean arrakastatsua izan zela eta oihartzun handia eduki zuela eta oihartzun mediatikoaz aparte nik uste dut gaiaren inguruan eztabaidatzeko abiapuntu polita jarri zuela, ezta? Baina bai sortu zen eztabaida bat, nora arte emakumeok esparru konkretu batzutan batez zerako garrantzia dukun eta ditugun lan hori ikustarazteko, ez? Eta nik uste dut izan zela lehenengo aldiz emakumeok bildu eta eztabaida hori partekatu genduena mutilekin, ez? Ito garrantzitsu baten moduen irudikatu gendugu hemen. Urteko beste egun guztietan ere izan behar dugu martxoak 8, eta egun horretan oso gogor aldarrikatzen diren eskubide guzti horiek beste egunetan ere praktikan jartzea. Mobilizatzea ondo dago, eztabaida azaleratzea ondo dago, baina importanteena da gero eguneroko bizitzan hastea praktikatzen berdintasun hori, ez? Eta hori neurri handi batean bakoitzaren gandik hasten da.